Injustu horrekin. Bizitza zaintzeko beste modu bat posible dela uste dugu. Eta uste dugu planteamendua feminismo eskertiar eta subiranista batetik egin behar dela. Euskal Herrian eta Euskal Herriarentzat. Eta horregatik gaude gaur hemen. Jardunaldi hauekin inoiz baino premiazkoagoa dan eztabaida sozial bati gure ekarpena egin nahi diogu. Ikusezin bihurtzen, desitxuratzen edo ezbaian jartzen ez dan guztia mai gainean jarriz. Eta elkartzeko, elkartrukatzeko eta eztabaidarako espazio bat irekiz. Pertsonekin eta pertsonentzako politikak nahi ditugu. Pertsonen eskubidetaz ari baikara. Eta ikustezin bihurtzen, simplifikatzen edo esentzializatzen danaz ari garela, beharrezkoa da gogoeta egin eta begirada zabaltzea. Zer ulertzen dugu zaintzaz? Zaintzak adinekoak edo mendeko pertsonak zaintzea baino askoz gehiago direlako. Pertsona guztiok behar ditugu zaintzak. Modo eta intentsitate desberdinetakoak gure bizitzan zehar egunero. Izan ere interdependienteak eta zaurgarria gara, pandemiak gordinki erakutsi digun bezala. Eta zaintzak kolektiboan eta modu justuan konpundu behar ditugu. Antolaketa eta banaketa injustuaren eskema patriarkal, neoliberal eta koloniala agerian utziz. Abia puntu horrekin, jardunaldi hauen lehenengo blokeak aukera emango digu, hainbat errealitate, analizi eta beharretatik zaintzen kontzeptuaren komplexutasunera hurbiltzeko. Abiagune hori beharrezkoa baita zaintzak konpontzeko planteamendu egokietan aurrera egiteko. Jarraian, bigarren blokean, zaintza politika publikoen eta praktiken esperientzia batzuk ezagutu ahal izango ditugu. Erasoaldi neoliberal eta patriarkalaren aurrean, pentsatzeko eta egiteko beste modu batzuk posible direla erakusten digutenak, bai Euskal Herrian, bai munduko beste txoko batzuetan. Ikuspegi kritiko feministatik, bere argilun, muga, erronka eta ametsekin, gure proposamen politiko kolektiboetan aurrera egiteko giltzarri izan daitezkeen esperientzietara hurbilduko gara. Eta azkenik, larun bateko 3. blokean, aitortza eza, feminizazioa, banaketa injustua eta prekarizazioa. Kaleetan oso presente dagoen zaintza sektore feminizatuen borroka teiztu inguru honetan. Horixe izango da, hain zuzen ere, jardunaldiak ixteko abiapuntua. Euskal Herriko mugimendu feministako hainbat ordezkarirekin elkartzeko abagunea izango dugu. Eta bertan, zaintzei buruz dituzten proposamenak eta planteamendu politikoak ezagutu eta elkarrizketa bat irekiko dugu. Beharrezkoa eta premiazkoa danari buruz, erronkei eta aukerei buruz, publikoaren mugei buruz, komunitarioaren kontzeptualizazioari buruz, eta bar. Azker batean, Euskal Zaintza Sistema Publiko Komunitario baterantz demokratikoki aurrera egiteko gakoei buruz. Duina, bidezkoa eta bizitzak erdugunean jarriko dituena. EH Bildu kontziente da, Euskal Eskalan zaintzei eman beharreko erantzunean bere arduraz, datozen urtetako erronka nagusietako bat baita. Eta jardunaldi hauekin konpromisoz erantzun nahi diogu ardura horri, guztion artean erantzun horren eraikuntza kolektiboari ekarpena eginez. Gaur jarraitzen gaituzuen pertsona guztien interesekoa izatea nahi dugu, eta amaitzeko, eskerrak eman nahi dizkizuegu jardunaldi hauek posible egiten lagundu duzuen guztiei. Eta nola ez, bi egun hauetan gurekin egongo diren feminista guztiei, beren jakinduria eta esperientzia eskul zabaltasunez partekatuz, dinamizatuz, aurkeztuz eta beste zeregin batzuk eginez, bizibles diren arren beharrezkoak direnak. Zaintzari buruzko jardunaldiak izateaz gain zainduz egin direlako edo behintzat saiatu gara. Eskerrik asko denoi. Bueno, egunon guztioi eta eskerrik asko pantailaren alde batean eta hemen hori guztia posible egiten ari zareten guztiei. Hasiera emango diogu lehen hitzartzearekin. Carol Pateman daukagu gurekin, bera kontratu sexuala eta zaintzak izeneko hasierako ponentziarekin abiada emango dio gure jardunaldi honi. Ohore bat da, berarekin hemen denbora partekatzeko aukera hau izatea, eta ezagutzen ez duzu honentzako Carol Pateman apurtxo bat aurkeztuko dizuet, esan daiteken guztiaren artean.
Sussexen jaio zen, 1940 urtean, eta teorika politiko eta feminista britaniarra da bera. Demokrazia liberalarekiko jarrera kritikoagatik da ezaguna.